Euskal Herria Bildu gaur lehendakaritzak egindako deialdari erantzungo dio eta bilerara joango da, baina beti izan duen postura kritikoarekin. Argi daukagulako, EAJ-ak oraindik argitzeko daukalako zein eredu nahi duen herri honentzat, Madrilek inposatutako neurriak onartuko dituen, ero Euskal Herritarrekin batera hartuko dituen erabakiak. Zentzuetan ikusten dugu itxurakeria eta improvisazioa ere deialdi honetan, zen eta ordu batzuekin bakarrik emandako deialdi batekin, ezin daiteke bilera batetan ezer zentzuzkorik akordatu eta ezer zentzuzkorik tratatu. Uste dugu, orain arte ikusi dugun bezala, improvisazio hutsean ari dela Urkulluren gobernua, eta zentzu horretan guk gure proposamenak mahai gainean egungo ditugu, zen argi daukaguna erabakiak guk hartu behar dugu, praktikara eraman behar ditugu neurriak izan behar dira eredu publikoa mantentzeko, lanpostuak sortzeko, baina beti ere gure erabakiak guk hartuta.